Kaixo, ondarabiko lagunak, hurbil hartola naiz, ongi etorriak nire txokontara. Bueno, badirudi pixkanaka normaltasuna berreskuratzen hasi gerela. Uste dut musikak horrelako egora zailak eramangarria hoiten dizigula. Lagungarria izan etekelakoan joko ditut zuentzako lau doinu. Lehenbiziko biak Mikel Errazinenak dira. Negar eginda lehenengoaren izenburua, bigarrena irudimenaren boterea. Thank you.
Bueno, eta azken urtetan, jau izena duen bluegrass talde batean jotzen dut. Atera berri dugu gure lehenbiziko diska, eta bertako doinu bat kantatuko dut orain. Berez diskan ingelesez egin duguna, baina itxialdi hau baliatu dugu zenbait letra euskeratzeko, eta hau da horietako bat. Ingelesez Five Walls dena, suaren dantza bezala itzuli dugu. Eta horrela dio. Bizitzak zentzuri duen erantzune zinean bilaketan amaigabean galdu den ametxean bidezar aiek utzita egin behar aurrera egunaren azken atxetan gauak hasiera suaren argitan dantzan arintzen dugu pena korpuz aste baten garbizia itzaliko ez dena izan. Aio.